Azurmendi konplexu enogastronomiko bat da, Larrabetzun kokatuta gaude, Bilbotik 10 minututara bakarrik. Bertako sukaldaria Eneko da eta geu gara Bizkaia mailan 3 Michelin izar dituen jatetxe bakarra. Azurmendira eskontzera datoztenak bilatuko da bien guzerik bereziena da, beraiek diela berezienak. Beraiek zer nahi da bien haitu egiten dugu, eta norberak amestutako momentu horiek, azkenean diseinatu eta egi bihurtzen ditugu. Orduan laguntzen diegu prozesu guzti horretan eurek nahi duten eskontza hori burutzeko, ezta? Azurmendin guk bikotei eskaintzen dieguna da eskontza ezberdin eta borobil bat egiteko aukera, dana kokapen berean. Bikoteak erabakitzen dutenean hemen eskonduko direla, jartzen gara lantzean behin harremanetan eurekin. Detaile guztiak lotzen joaten gara eta 2 edo 3 hilabete lehenago, eskontza baino lehenago, etortzen dira hona menua probatzera. Menuak danetarikoak izeleik ez. Guk jartzen ditugu ardatz moduan, pista moduko batzuk guk ulertzen dugu bakoitzak era desberdin baten amesten duela egun hori, eta guri gustetan jakuna da hori, haituti ezelan gure daben, gure egiteko asmoak azaltzea ere bai, eta badanon artean egun berezi bat sortzi, ez? Orduan guk nahi duguna da, jendeak zeozer oso berezia sentitzea. Aurretik gertatu ez den gauz bat sentitzea eta bizitzea egun horretan. Horregatik nahi ditugu eskontza bakoitza era desberdin eta oso personalizatu batean egitea.